Begira aplikazioa eguneratu eta martxan jartzearen ondorio bat, salaketak aurten hirukoiztu egin direla da. Konkretuki 146 jaso dira orain arte. Begira appa doako aplikazioa da, eta honen bitartez iragarkia edo berria deskribatu daiteke, segatik iruditu zaigun sexista azaldu, irudi bat erantzi eta kesa bidali. Begira jasotzen dituen kesa gehienak, bide horretatik eta beste bidetatik baita ere, estereotipo eta rolen indarkeriari buruzkoak izan dira. Baina gaztetasunarekin, argaltasunarekin eta gorputzaren perfekzioarekin zerikusia duen edertasun eredu bakarra aurkestea salatzen dutenak. Eta komunikazioaren arloan, horrez gain, kesak, emakumeen inbizibilizazioa salatu dute kasu askotan.